martxan zientziak, teknologia, matematika, gizarte zientziak eta hizkuntzen artean egiten dugun proiektu bat da. Ikasketa kooperatiboaren dinamikak erabiltzen ditugu. Orduan ikasleak lehenengo eta behin rolak banatuko dituzte. Ondoren, gai baten inguruan arazoak eta konponbideak bilatu beharko dituzte. Konponbide bat bilatzen dutenean, prototipo bat diseinatu eta eraiki beharko dute. Teknologiako Arduino eta impresora 3D erabiliz. Prototipo hau sortzen ari diren bitartean, enpresa bat ere eraiki behar dute. Ikasleak kooperatiboki lan egiten ikasten dute. Liderra bilatzeaz gain, teknologia, enpresa eta komunikazio arduraduna aukeratu behar dituzte. Baina ezin dute beraien kabuz lan egin. Une oro, beraien artean komunikazioa egon behar da. Esate baterako, komunikazioko arduradunak triptikoa egin behar duenean, jakin behar du teknologiako arduraduna zertan dabilen. Edo, enpresako arduradunak gastuak kalkulatu behar dituenean, gauza bera. Ikasleengan motivazioa eta lanean jarraitzeko indarra ere ikusten dugu. Enpresa batetara akzio komertziala egitera joaten direnean, ikusten dutenean beraien produktua benetazko enpresa batek baloratu egiten duela, beraientzako izugarria da. Eta guretzako irakasle moduan gauza bera. Horregaitik, azken urteetan gero eta proiektu gehiago egiten ditugu mota honetakoak. Enpresaren adbiderik hoberena, beraien enpresa sortzen dutela izango da. Enpresaren izena, logotipoa, triptikoa, bizita txartelak, web orriak hainbat ekintza egingo dituzte eta beraien prototipoarekin batera benetazko enpresetara joango dira produktua saltzera. Ondoren, gastu eta erabaziak kalkulatu beharko dituzte eta egiten duten inbertsioa zenbat urteetan amortizatzen duten kalkulatzen ikasiko dute. Neuronak martxan proiektu honekin ikasi genuen eguneroko bizitzean enpresa bat aurrera ateratzeko hainbat esparruetako profesionalak behar zirela. Proiektu honekin ezagutu ditugun lanbideak ADE enpresa, matematika, teknologia, ingenieritza, publizista eta abar izan dira. Proiektu egiterakoan gehien gustatu zitzaigun lanbidea ingeniaritza izan zen eta laugarren mailan berriro aukeratu genuen.